dekretu honek ez gaitu ordezkatzen. Ez da CEPAENekin adostu ezta landu ere egin. Eta ez dira kontuan hartu CEPAENek egindako ekarpena. Ezta sektore ekologikoaren errealitatea ere. La certificación de la producción ecológica debe ser una actividad ejercida por una entidad sin ánimo de lucro, con criterios objetivos y de carácter público, en la que se mantenga la representación de los operadores. Departamentua publikoa egin zuen dekretu berri bat non hor nekazaritza ekologikoa arautu behar zen, dekretu berri bat kaleratu dute, eta bueno, guretako sorpresa handia izan da, bertan aurkitzea CEPAENek ez izatea kontrol eta zertifikazioa egingo dunik, ez? Gaituzte aipatzen hori hemendik aurrera egingo dugunek, hori alde batetikan. Eta baita ere guk orain arte egindako lana, bai zertifikazioan, bai proiektuetan, estrukturazio sektorean eta promozioan, ba, pixkat kolokan geratzen da. Ez da on garbi geratzen hori posible egiko dugun egitea ala ez, ez? Eta guretako ekoizle bezala oso importantea da kontrol eta zertifikazioa bai nekazarien eskutan egotea eta publikoa izatea, eta baita ere egin ditugun lanak proiektuetan, ez? Azkenean ekologiko ekoizle gutxi gera, estrukturatu gabe gaude, eta guretako balioan jartzen dugu egin diren proiektua, bai ekomerkatua, bai ekoalde, asialdeko, geltoki, hor parte hartzea guretako importantea da, ez? Ez dakit ze interes politikoa ez dut ulertzen, iruditzen zaiguna izan niteke ekonomikoa, azkenean enpresa pribatuak zertifikaziotan gero eta gehiago daude, dena zertifikatu egin behar da mundu hontan, eta beraien dako azkenean ere dirua da, eta guretako ere azkenean presio hori hor dago, eta bueno, enpresak handiak ere nahiago izaten dute zertifikazio pribatu bat eukitzea. Que los buenos resultados de todos estos años nos avalan para seguir siendo la única autoridad de control pública. Ez digute esaten lan txarrik egin degunik, bai departamentutik eta bai talde politiko desberdinetatik, esaten dute beraien borondatea dela CEPAEN jarraitzea izaten, bai proiektuak eta bai zertifikazioa egiten duna, baina gero idazten dutenean edo dekreto baten bitartez hor jarri behar dana ez da agertzen, eta guretako borondate politikoak ez dira aski. CEPAEN apostua zala por una entidad pública de kontrola eta egiteko, baina baita ere egindan lana, bai promozioan, lan asko dago egiteko, eta baita ere sektoreari laguntzeko, ba, azkenean beste nekazaritza eredu bat zabaltzeko hemen Nafarroan, ez? Eta alde hortatik garrantzitsua ekoizle bezala ikusten dugu, elkarla honori gure artean egitea, estruktura berriak sortzeko, sistema ontatik kanpo, eta lagungarria dela gure bizirauteko. Eta borondatea da politikoa. Ikusi beharko dugu edo aztertu beharko dugu presio politiko hori nola sartu dezakegun edo nola landu dezakegun beste eragilekin. Ze azkenean bai eskertu behar dugu hiru egunetan hainbeste eragile sozialen artean babesa jasotzea, eta hori da pixkat balioan jarri dezakeguna, ez? Elkarlan hori beste elkartekin, eta orain baloratu beharko dugu hemendik aurrera ze pausuak emango ditugun. Azkenean defensa bat egin behar dugu publikoana, ez? Zerbitzu publiko batzuk egon behar dira, eta horien artean nekazaritza eta likadura izan behar zen ere babesa edo beharrezko gauza bat, eta publiko horren kudeak eta publikoa izan behar dugu.